Tozu ezin iztuko, baino atzo hasi izana oraintxe amaitu behar dugu. Egun luzebi Joan Jakust artean, eskarrik asko Deniz eta Karmele hori dana be jasoengo dozue, eta holan Joan Jaku 17. edizio hau. Eskarrik asko zelanez, eta danak aitatu ingo dodaz, honen babesle diren Euskal Hirigune Elkargoa, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernu, Araba, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta Lasarte Horiako udala, eta zelanez, horretan ibili diren, langile, teknikari, interprete eta ganerako guztiei ezinbestekoa izendalako euren partea. Moltes gracias, etorri Jakusan lagun katalanei. Gogoratu astelenean inkesta jasoko dozuela, zeuen gogobetetzea adierazoteko eta handik itxirabe jasoko dozuela bertaratu izenaren egiaztagiria, bai? Argi izan daizuen hemen egon zariela eta argi lotu daiten. Egun honetan entzundako bideoak eta ataratako argazkiak be webunera igoten joan gara eta danak laster eukiko dozuez eskura eta horre ikusi halko dozue eta atzera be zeo zer entzun gure badozue horre eukiko dozue aukerea. Proposamen asko egon dire eta neuretzako azkenengo parteo esan baino lehen esan behar dutzuet eskerrik asko, ore eta plazer handia izenda hemen zeuekaz egotea eta Bizkai euskereari keinutsu bateitea bi honetan egunetan zehar normalean ala izeten ez dalako, eskerrik asko danei. Baina ekstraren ekstra eta ontsi amaituko dugu, proposamen asko egon dira tartean ikusentzunezkoak eta gaur baten batek egin dau galdera bat entzun da beste sos erantzun, nik esango dotzuet aste honetan daukozule entzuteko, aste honetatik aurrera Wow plataforman Ahalaken deitzen dan podcast bat, ez da kasualidadea Ahalaken deitzea eta alduntze linguistikoari buruzkoa izetea topaketa hau, etxerako bueltan entzun gure badozue konturetuko sarie badauela hemen landu dugun gauza asko, hori bai fikzioan. Eta orain ja bai, nik neure liburua bezaldu dut, baina esan hori itxierako kontua, umore apur bat gehiago ipiniko dugu hain gai serioan, hainbesteko beharra indagero, eta horretarako Euskaraldian ikusi duguan hemen, baina tartetxu bat egin dau, eta zeuekaz batzeko eta azkenengo berbak eta azkenengo kontuak egiteko ohorea eukiko dugu eta horretarako gonbidatuko dut mesedez datorrela Andereño Rosita. Txalo bero bat emon, mesedez, Andereño Rositari. Ai ama, hau poza, Xavier maitia. Ai ama. Aizu Xavier, gauza, bat galdetu behar dizu Xavier mait. Xavier txo deitu diezazuket. Venga, vale. Bai, Xavier txo nungotarra zaitu. Galdera ona. Galdera ona. Berez getxotarra. Getxo. Ni Xavier Gehiago Alemania aldekua ikustet. Olako plantak indagio nola teatzea 5 minutu falta janen. Hemen jartzea? Serio? Presio pixkat sentituko zuen manex eta beste batzuk ez da? Xavier nik zenbat minutu dauzket? Nik zuri ez dizut mugari jarriko, Nola, Xabi, jarri jazun mugari. Aretoa hausten denean, etxera. Ez que, Xabi, nik nahi detzu horre ateatzea. Venga, vale. Ateako altzea. Hori baldima, banoa, eta etorriko naiz. 5 minutu barruola, atera eta jarri hemen, taite jazu. Venga, vale. Ta hola nila presioi sentitukoet, bale? Estresa, hemen estres linguistikoa baino estres gehiago ere sentitu hemen eondianak, ez da? Xavier horrikusita, ala bai jajuti aukezu maitia, bai. Ai, baino etorri gero, Xavier? Ai, izane, bueno, eskerrak eman nahi dizkizuet hemen geatu zeaten guztioi, zehatzotik gaurrea. Antzematea ostirala eta atxaldeko ordubik jatripake, eta buruare jaukiko zue, ordun bueno, banik eskerrak eman nahi dizkizuet ze hemen geatu zeatenak, zeate eskolako ikasle txintxonak. Nik ikasle txintxontzat eukitzet bolsuan beti, itxoine, ea ba,
Gometxak eukitzeitut, bakit ja ez dala ematen bainan bira. Ni beste garai batekua naiz, eta esango izuet pedagogi berrik da osondo daudela, baina garai baten gauz batzuk funtzionatu itezuen da gaur egun funtzionatzen jarraitzeue. Ne gometxak ikasle txintxoi. Galderak iteituzte noiri, handere noi kasoiteieten nei, etxeko lanak indekartzeituen gometxa jarri, ta bira, inbidiake askoiteu. Ze inguruko ikusita errepikatu nahi izateue, ordun bueno, jun aurretik matxiak goatu jazue, zuetako bakoitzak earki irabazitaukezuela gometxa. Bale? Bueno, ta hau esan da, nik zea ikustetenez honezkeo ja teoria eta praktikaz bete eta eukiko zuela burua, ta igual ja zuen buruke limite bat euki dezakela, bakit oso jende, zesangoet, inteligentea saiatua eta arrazeatela, baina mundu guztik limite hauke. Ta ostirala eguerdiko ordubik bastante limite izatea. Baina tira, nik azkeneko aportazio bat egin nahi nuke, zera, egia da azken aldin, handereño urte luzetan, beste garai batzuk zian, eta guk zesango izuet, zorrotzagoa ginen, gauz batzutan ez ginun asmatuko, baina euskera tardaran kontukin tontakeri gutxi gurian, hortan, fa jartzen ginen, eta bira kontzientziak landu genitun. Ez dakit modurik, traumatismon bate sortuko ginen, ez dizuet ez esango. Baina, gaur egune iruditzen zait zesango izuet. Errespetatze horrein aterkipen, deskafeinatu xamarrak bihurtu ezotegean, baina tira, igual hau udaltopeko urrengo urteko topaketetako gaia izan leike. Aurten gaia ahalduntze, itxoine, eske ja gauz batzukin, nola zan aurrena jabetzea eta gero alduntzea ez da, klaro, nei hoi, pentsatzet denei hoia garbi gehatu zaizuela ez da, ja lehendik ez bazenuten uain, jabetzea eta alduntzea bere izten jabakiu ez da, baldakiu, osondo matxiak gometxak hemen dauzketela, ordun, alduntzeana garrantzitsua da, baina igualaigea eskaloi batzuk saltatu nahien area iristeko, eta ez da modurik, jabetzeik gabe alduntzeik ez da hola argi gehatu zaigu, eta nik esango izuet Euskaraldi hontan, Euskal Herrin barrena saio askoiten nahi naiz, bale? Eta, klaro, Euskaldun jendiak ez daki estresatuta da honik. Ez daki, Ni beti teiet galdera, Zuek estresatuta altzaudet eta jendek ez? Ordun, klaro, aurrena tokatze zaigu jende hoi zaplastekua ematia. Ta hoi ez da txegina, ez da? Nik esateiet bai estresatuta zaude. Zuk ez dakizu, baina estresatuta zaude. Klaro, ez dakin bati. Estresatuta da hola ikusaraztia. Ez da atxegina inorentzat, ez da? Baina, klaro, goiko eskaloira jo nahi badeu aurrena plas. Ez da obesteik, eske gizakilek nola ikaste deu. Eroita? Urdun, zuen guztio lana da jendeai plis, plus, plus.
sentitzet Matiak, igual zuek, klaro, nahiko zenukete gauza txeginagokitia, baino tokatzea, bale? Ordun, baina netzaituet olautziko ados, osea, nik aurrena gomendatzeizuet jendiai plus itea, bale? Alegia, esplikatzea zuen herritako euskaldun guztiri, ez badakit ere estresatuta daudela, eta estresatuta ez badaude da nahikoa kontzientzia euskaldun ez dakatelako. Ointzakonik, nun daude, ointzakonik gometxa beltzak dauzket. Gomendatzeizuet bakoitzai kilo gometx beltzer ostia, eta galdetu, ez zaude estresatuta, bai zaude. Esplikatuta lere esaten baizu, bea ez da hola estresatuta, atzo aipatze ziguten zea irakasle gai batzuk bezala, ba ordun gometx beltzak banatzen hasi barra. Ja, estresatuta daudenen horrek esan nahi du ja kontzientzi minimo bat baukeala. Bale, Oia da pauso bat, urdun ja pauso hortan daudenen tokatze zaizue lan politia, bale? Jendia altxatzen laguntzia. Oire zuon guztion lana dalako denona guztiona. Eta horretarako nik Euskaraldiak ematen digun tresna bati erabilera berri bat eman nahi diot, proposatu zueia gauza praktikok, Belarri prespegatinak sobratu dia herri guztitan, eta ez badaukazue ondoko herrikoei eskatu, bale? Urdun, zertan datza urrengo pausua? Ja estresatuta dauden oiei, jartzia esango izuet herriko txoko ezberdinetan belarri prest guneak. Zer diala? Nere belarri ja prest dago zure traumak entzuteko. Zure minak euskaldun bezala estresatuta zauden egoera guzti hoiek eta ordun entzute aktiboa deitzen den metodoa erabiltzezue, bale? Alegia aurrian jarri belarria ondo iriki eta entzun, irripartxo bat, eman behar badio bizkarren pixkat, bai. Bale, baino oraingon goxo, goxotasunez hartu zuen herritarrak eta lekutxo batin entzute horri. Eta gero ja, hemen ikusitugu alduntzerako beste tresna batzuk oso erabilgarriak eta nik besteren bat bauketola motxian azaltzeko Xabier Eztatea guaindik. Ordun, zer dauket? Sentitzen maitiak, baina ontako igual estedentzik eskatzen hasi behar dezue psikologian eta pedagogian formazio saio batzuk iteko. Ze, klaro, zenek esan dizuezuei guain belarri funtzioa behar dezuela eta beste funtzio batzuk. Ahalduntzen lagundu jendia, oiez talan makalaba, zeinbat formazio behar dia eskatze, zuen udaletxetan animo eta eskatu formazio saio batzuk, bale? Izan leike udaltopen urrengurteko proposamenare, bai? Eta, belarri pres puntuak jarrita gero, beiranik, ekonomikoki oso merkeak dian zenbait material gomendatzeizkizuet zuen herritarren alduntzean asko lagundu dezaketenak, bale? Demagun herritar ahaldundu bat erabaki hartutaukena euskaraz atope alde guztitan, aldun guztitan eta ezindunetan bai saiakera. Banik bolsoan gomendatzeiet eramatea oso tresna interesgarria, aurren jartze tokatze zaizunen bat, hablamen castellano que no te entiendo bat adibidez, bazuk bolsoan hartzezu, ta?
Ez dao ezer esan beharrik, bale? Zuk sudurra jarri plantatuan txe, ta bazuaz. Claro, que gomendio hau ez du balio aurren daukezun hoi demagun paper garrantzitsu bat eman behar badizu, bale? Ordu nere gomendioa da, mingaina ikoskitia, bale? Papera jaso eta ja papera daukezunen ordun bai. Esatet material merke xamarra dalako eta zuen herritako aurrekontua. Ez bada hainbesteakua, pues, hau gehi euskaralditik sobratu dian pegat. Hombre, Xavier, pasa, maitia. Ordua da, bueno, ordun. Esan didate pintxoak banatzen ari direla plazan. Serio? Bai. Ai, Xabitxoen baguaz, Bainon materialan zerrenda, merke, sudur gorriak, euskaralditik sobratutako pegatinak, bale? Eta gometxak eskolan eskatu itzakezuen nahikoa presupuesto ez badao, eta gero euskaralditik sobratu diren banderolakin, jendiai inauteritako supereuskaldun mozorroa aiteko kaparakore balioue, edo, claro, eskerrik asko, hoixen ere aportazioa eta segi maitiak oaindik bidea luzia dakau ez etxi, ez da erresa, baina, bueno, hemen gaude eta postutzen naiz. Txalo bero bat handeron jo Rositantzat. Xabi Maitia. Eta guazen plazara. Hauek hemen geratiko dira, ematen du ez daukatela presarik alditzeko. Ez Xabik merezita irabazitu gometxa, bale? Bueno. Beste bat arte, ondo segi. Aio matxiak txintxo ibili.